Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan berdinketa izan da EH Bilduren eta EAJaren artean. 27 eserleku eskuratu dituzte. Atzetik da PSEE 12 eserlekurekin, PP 7rekin eta Vox eta Sumar banarekin. Jeltzaleek eta sozialistek gehiengo absolutua izango dute gobernua osatzeko. 39 eserleku baitituzte bi indarren artean. Eserlekuen banaketa beraz hauxe da. EH Bilduk 27, EAJak 27, PSEEek 12, PPek 7, Boxek 1 eta Sumarrek 1. Eserleku kopuru bera lortu arren EAJak babes handiagoa izan du botoetan. Hala ere, aurreko hauteskundeekin alderatuta EAJak beherakada izan du. 4 eserleku galdu ditu, gainontzeko ia guztiek ordea gora egin dute. EH Bilduk 6 eserleku gehiago lortu ditu, PSEek 2 gehiago eta PPek 1 gehiago. Probintziaka egoera honelakoa da. EH Bildu lehen indarra da Araban. EAJak nagusitasunari eutsi dio Bizkaian, baina EH Bilduk asko murriztu du aldea. Eta Gipuzkoan Euskal Herria Bildu da nagusi. Euskal Herria Bilduk gora egin du herri gehienetan boto portzentajean. EAJak berriz behera egin du gehienetan. Parte hartzea 63%koa izan da aurtengoan, azken hauteskundetan baino handiagoa. Bestalde, atzerrian bizi diren 8.219 lagunek eman dute botoa aurten. 83.000 inguruk zuten eskubidea eta 10%ek bozkatu dute. Ostiralean egingo da atzerriko botoen zenbaketa, beraz, baliteke oraindik aldaketak egotea.